Daña bita burgoz naz, Larraitzukoa, eta txikitati jolastu izan dut hemen Uritarran, egon nintzen Benjamietan, gero Alebinetan bai, infantiletan, eta gero kadete lehenengo urtean bai egon naz, eta bain berriro bueltatu naz Uritarra. Ni Julen Pujol naz, 23 urte dekotez, hau da nire laugarren urtea Uritarran, Uritarra be jolastu dut bai, eta eurten gauze desberdinak dekoguz, Rebaleko intxak adibidez, astebururo guri animetako eta eurten urte polita izango da. Ni Xabi Lekerika naz, 21 urte dekodaz, da Larraitzukoa naz, da, urte ez naz egon inot bezemen horretan, baina hau da nire lehenko urtea hemen, da ilusio asko da etorri naz, da individualki nire helburua da taldeari aldoan guztia aportatea, da talde moduen edozein ekipon kontra konpetidutea, da ahalik eta ondo enitea kategoria.